La Infiltrada, Espainiar estatuko goia sarietan garaietera da. Honela saldu dute Euskal Gatazkan zauriak sendatzeko antidoto bezala. Errelatoaren bataia da. Patriarekin aurretik gertatu bezala, zaurian gatza botatzen du pelikula honek. Ze zentzutan, batetik tortura eta infiltrazioa banalizatzen ditu. Bestetik, Euskalduna berdin barbaroa ideologian sakontzen du. Az gaitezen lehenengorekin, tortura, infiltrazioa. Maider Galardik esan bezala, La Infiltradak poliziaren arpegi garbiketa egiten du. Filmak polizia torturatzaileak eta infiltratuak eroi bilakatzen ditu. Tartean, Said Merino polizia inhumano bezala ezagutzen duguna. Datu bat, Said Merino, 92-tik 99-ra, Gipuzkoan polizia burua izan zen. Parte horretan, Euskal Autonomia Erkidegoan 214 torturatu izan ziren. Horietatik 157 Gipuzkoan. Azken hau, Jaurlaritzaren datuek diote. Film honek errealitate hori eskutatzeaz gain, torturak, infiltrazioak eta espioitzak erromantizatu eta banalizatu egiten ditu. Bigarren auzia, barbarizazioa. Ze ideologia eraiki dute historikoki Euskalduna eta Euskal Herria zapaltzeko. Bi proiektu kontra jartzen dira. Batetik, Espainiar proiektu suprematista. Irekia, plurala, mundutarra, aurrerakoia, are feminista. Azken finean, unibertsala. Bestetik, horrekiko oposizioan Euskaldun barbaroa. Violentoa, basatia, tentela, misoginoa, atzerakoia, finean atzera begira dagoen barbaroa. Aurreko hori bera islatzen dute pelikulako protagonistek. Emakume infiltratua, aurrerakoia, feminista, zaintzailea, empatikoa. Eta kideak, psikopata, misogino eta aztakirten tentelak, zibilizatuak eta barbaroak, demokratak eta violentoak, espainiarrak eta euskaldunak. Beraz, pelikula hau Euskal Herriaren zapalkuntza justifikatzeko operazio ideologiko bat baino ez da.